Beno, iritsi da, ikasturte hasteko eguna, zer moduz etorri dira zure etxekoak? Ba, ondo, eurak esaten daue, aurten eskatila bakarrik, esaten daue etzeukola gogoi, baina nik uste dut, bai, posik. Urduri ere bai, ez da, suposatzen dut azken egun ordu hauetan? Bai, batez be aurten irakasle aldaketa ero zaukolako eta etzakixelako zein zen, baina bestela eske ja urte batzuk badoia eskolan eta ez dut uste urduritasun asko zaukonik. Super gustora, birkixe die, orduen errazagoa da. Eta azken egunetan jada gogotsu zeuden bueltatzako? Bai, danok, gu gehiago eure baino. Más bien ilusión. Porque el colegio es bueno. Batez ere ilusioa, eskola ona da. Aurrak egokitu dira eta momentuz gustura etortzen dira. Denok posik, gurasoak lanean eta aitona amonak umezain. Los padres trabajando y aquí los abuelos pendientes de los niños. Ondo, hau sartu da super ondo, 3 urteko gelan, posposik, lagune berrixak ezagutzen, eta super kontento, osea, posik. Aita geratu da, 2 urtekoakin adaptazioa itxera, eta ondo. Gaur hartu dute lanian jai, 2 apurtxo bat laguntzeko, eta 5 urtekoa oso posik. Eta bikua be momentuz oso posik, azeke gustora. Baina zuk esan moduan gaur lehendabiziko eguna egun berezia eta bereiek ere eskertzen dute, ezta, gurasoen babesa. Bai. Bai, ze 5 urteko apurtxo baia nerviosa jaiki da, eta orduan, danok batera gozaldu, etorri ona, gero hemen baitzen daue kristono ongi etorri saitzen daue irakasliak eta oso politxe izaten da. Ondo, pizka bat urduri baina ondo. Urduri. Aurten zuek ze kurtso hasiko duzue? DBH bat. DBH bat, eta horrek ze aldaketa ekarriko ditu zuen egunerokoan? Etxeko lanak eta. Etxeko lan gehiago? Bai, lehen ausartzia eta. Kontatu, etxeko lan gehiago, ordutegia? Frogak, gela aldaketak. Eta horre guztia kuriositatea sortzen du, baina ezin egona ere bai, ez da? Zer kontatu dizue DBH bati buruz zuen aurreko urteetako ikaskideek, zer diote? Saia. Zaildu egiten dela, kontua? Saia bat, eso. Eta zer, prest zatozte, datorrenerako? Bai, ustez aurrengo txauta jazta. Nola etorri zarete gogotsu urduri, zein da zuen egoera momentuotan? Normal, osea. Ez dakit, nervioso ez, baina apur bat igual bai. Ni, bai, normal, baina apur bat urduri. Apur bat urduri, normal, zertzen eukaten, hasteko gogoa bazen eukaten? Bueno, bai, apurua bai, baina ez asko. Oporretan ere ondo egoten da, ez da? Bai. Baina eguneroko errutina ez alduzu eskertzen hori ere apur bat? Bai, oporretan beto, baina egunerokoa, eskolan hastia, Eta Iraiak ekartzen du berarekin eraberean, aldapa gora apur bat, ez da, eta horra gehitzen dira, eskola hasierak suposatutako gastuak ere, zuei dagokizuenez, gauza berririk erosi behar izan duzue, kurtso hasteko? Ez, egisa esan da ez, izen da 2 urte betetzea udan izen da, erregalo dut motxilia eta erropa eta holan. Batez be eskolarrak eta erroparen batzuketan egura begira, umiak hasitzen dielako, zeo zer izeten da, iraia gogorra izeten da, baina horri be aurrin bikotzau eta listo. Sí, eso se va, siempre hay que tener... Bai, beti izan behar da aurrekontu bat umen gastuetarako, egoten dira eta. De los niños, porque también requiere de los gastos. Momentuz ez. Momentuz ez, zeabin daukate, zuen bilobe? 4 urte. Bai. Eta momentuz ez duzue ezer erosi? Ez. Orain kurtso hasi eta ze behar dituzten ikusitakoan orduan akaso? Ifango dara ikusten, bai. Gu dauko kriston zuertia, ze familiziak pasetan duzku gauza mordo bat. Motxilak bizkarrean, zer, material berria erosi duzue, aurreko urteetakoa da? Aurreko urteetakoa. Bai, aurreko urtekoa. Bai. Eta zerbait berririk erosi duzue edo ez? Ez. Hau da aurreko urtekoa. Nirea berrixa. Ja, bai da berrixa. Eta nola izaten da, erosketa horiek nola egiten dira? Zuek aurreztutako dirutik edo gurasuek ordaintzen dituzte alakoak? Gurasuak. Zuk ekartzen duzu inolako gaiurik, erlojurik, mugikorrik? Gaur mugikorra
bakarrik etorri naizelako lagunekin, baino bestela ezer. Eta suposatzen dut, hori orain eskola orduetan itzalita izan beharko duzula. Bai. Erlojurik, mugikorrik, alakorik baduzue soinean edo ez? Ez duzue beharrik. Eta Ez duzu eskatzen. Eta ez dute uzten. Ja. Eta ze iruditzen zaizue? Ondo. Ondo. Ni batzutan erlojo, baina gaur egun honek ez. Ez, bilurra daukate entzutia, ero lapurtzia. Horregatik ez duzu ekartzen zuk adibidez. Bai, Gertatu izan direlako halako kasuak. bai. Baina, suposatzen dut, ekartzen baldin baduzu hori bai, eskola orduetan itzalita izan beharko dituzuela aparatu horiek. Bai, esan zozko beno hori bai. Eta hori zer iruditzen zaizue, ondo? Bai. Beharrezkoa ikusten duzue. Bai. Eta bestela, zuen egunerokoan, pantaiekin eta ordenagailu eta alakoekin lan asko egiten duzue, ala liburuak, betiko liburuak erabiltzen dituzue gehiago. Ez dakit batzutan ordenadorian eta beste batzutan kuadernuan. Eta bi modutara egiten da lana ondo edo nahiago duzue bietako moduren bat? Bixetan ondo nire ustez. Nire bai, Bixetan ondo. Nik uste dut garrantzitsuena dela debekatuta eukitxia eta bestez be DBH-ko umietan. Niria gaurten lehenengo DBH-en hasten da, beste etapa bat eta nik uste dut hori garrantzitsua dela. Berak mobilik ez dauko, baina bere lagun batzuk bai eta nik uste dut eskolara mobila ezingo zala eruen, hori niretako oso garrantzitsua da.